puntako pelotaria da. Banakako erremonte txapelketako txapeldun titulua lortu berriz. Bigarren aldiz, Viva Imanol Ansa! Apa Imanol! Eixo Imanol! Arratxaldeon! Arratxaldeon! Apa Imanol, arratxaldeon, ongi etorri, somos ondo. Eixo lasai! Apa Imanol, ongi etorri! Gogotxo etorri zara? Bai, gauza edara da hori entzutea. Eta gainera, txapelak ere laguntzen du horretan, ezta? Asko, bai. Gogotxo egoten bat, Galdu izan banu okerro, bai. Ordu askotan izan duzu txapela buruan, larun batetik ona, ala lotarako bintzat kendu duzu, edo... Bueno, egile esan egun xelebriak izan du ja, ez? Bai. Partidua nahiko gorra juntzan, gero herriko festake bai. Zer nuen galduko txapela? Ez, moitxe ez da inundaten, egile esetien egaztu baino. Bai. Eta Herriko festak izan dira, San Miguelak. Txapelagin festetan apesa, jarrita txapela do? Ez, baina, gero, ezin izan itun festak asko gozatu, eta lan bat hortan, pixkat rekuperatzea junitzen, da... Teitzezu horrekin, ez? Niri txoritxo batek esan dit zuri galdetzeko orain festak aipatu dituzula. Zeinek eman ote izun gerra gehiago, barrenetxeak finalean, ala Samieletako festetan lagun naparrek. Edo horrelako zerbait. Oikin bakat, bai. Bai, badago zerbait horrez, da? Nik uste naparra bakatela hor beste martxa bat, ez? Arean juten nahi zenian... Lana eman dizute. Arean juten nahi zenian lana, eta behaiek etorreia eta eman diaten. Eman diaten, ez da? Bueno, zure bigarren txapela, buruz-burukoan, lehenengoak bezalako bezain besteko ilusioa egiten du, bigarrenak ere? Ez dakit, desberdin, ez? Nik behintzat desberdin bizi izan duet. Lehenengoa irabazin unea izan zen, pixkat, espero ez tezun zehoze bezala, ez dakit bereztibo ez, nik helburuan ekan bat lortzi horrekin ez, orduan bai esan nukela lehenengoa izan duzala, azkenian ametxe bat bete izanan bukaera bezala. Baina, horrek ate berri bat irikizian etorkizuneako zer, da hau izan dua, nola bat neurua jakusteko, gai nahizela berri, horre oteko, eta goimeko remontista nahizela. Bai, argi dago larun bateko buruz-burukoa oso buruz-buru lehiatua izan zen, borrokatua izan zen, hor indarrak parez pare ere ontzien askotan. Final, hain lehiatua espero zenuen? Bai. Nik azkenian finalan aurretik esan nuen, ikusten nula Endika Barrenetxea ez dakit bere karrerako momentu hobenia, baina bai momentu hobenetako batian zehola. Ikusten nune zenbat entrenatuzun da ze maila tantzion ligilan demostratuzulako maila, eta ikusten nuen oso zaila izango zala. Nire netorren igual joku puntu hobenakin, baina alare sinistu nun, da azkenian lorture baita, latza. 30-26 nagusitu zinen, baina tartean dena etzen erresa izan 16-23, atzetik ere joan zinen? Bai. Momenturen batean arriskoan ikusi zenuen finala? Bueno, pentsatzen dut. Bai, ez. Politia izango zen ez esatia, baina egia txapelketa honetan bai lan asko indetela, siniste hortan, behintzat neburuai positibo hitzeiten gain itzala txapelo jateatzeko, baina azkenean buruz-buru tipiko izatea takadak eta egotia, eta ere gehiago Endika sakatzaile, nik uste gaur egun daun sakatzaile hobena dela eta historian egon dan hobenetako bate bai, eta orduan takada hoik espero nitun, prepatuta junitzen atzetik ikustean, ikusiezkio atzetik neburua nola zentratuko nintzen, da eutxin nion partidua eta gero bukaeran nahiko indartxu aldatu nintzen. Imanol, zu oten zara etxian beste kirolari batzu moduan aurrekoan pentatloian ikusten, hemen faiatzen du, ona jotzen du hori? Nik grabia naiz, bai. Begira, irabazbiak jolan, Guain dela urte asko, guain ETV etortzea, partidu botatzea, baina ni hasi nintzen gutxi eta oso bat abilok kamara bate hosi genuen, da hasi ginean gure partidu guztik grabatzen. Bai, guain streamingare badago guain galartan azkeneko urte terdinola, baina bai gu igual 6 urte o 5 urte guaz partidu grabatzen, da egile esan kriston hemerotekak hau etxian, da partidu guzti ikusten ditun, eta asko bali joztiatean bereziki, igual askotan zuk pelota aurrien jotzezunean, ez dakizu aurkarian undon. Nik grabatuta ikusten un aurkarian untzen, orduan pelotazo batzutan ikeragarria zan, ez dula, bakin undon. Kamaran oiuta eta orduan banekin zein behar. Mira, gu ez gaituzu aztertu. Agian guk irabaziko izugu. Zuk ez dakizu burun egongo garen. Seguru. Gure ingo liuke 30-ko takada. Bertxotan ez baino, remontian bai. Baina egia da, kirolariokin badirudila gorputza eta, fizikoki oso preste hon berdezutela, baina ze garrantzitsua den burua. Zuk esan dezuna ez, sinistu behar duzu. Zuregan sinistu eta burua bere lekuan, ze buruak ere eraman zaitzake... Hombre, bai. Bai, nik uste
gauz badala, nik lehen gurtien esan nuen, lehenengo aldiz irabazi nun, da gauz bada esatia, ez, zu igual material aukera eta jutezea, eta galdera egitezkizu, ez, nola ikustezu, eta esatia, ba, ondo ikusten naiz, eta beste bat oso diferentia, ez, ondo ikusten naiz. Hori da. Eta nik uste igual, lehenengo aldiz lehen gurtian lortu nula seguridade hori neburun, azkenean, urtian poderio ze bai, gehozta espezialista guazealako, eta sentitu inun, da horrek elaundu ite bai buruz asko zein dartxuko izaten. Egitan sinistu zunean. Ba, ez dakigu finala asko aztertu duzun, ez dakigu ikusi duzun, guk azken tantoa jarriko dizugu. Horrela izan zen. Tantoaren bila. Oso labor! Falta eta bukatu da. Imanol Ansa da 2024ko txapeldun berria, edo zer esan du? Aurrea jun. Iaz lehen finala, irabaz egin zen Imanolek, aurten bigarrena. Gaztea da oraindik, eta borrokan urte askoan segitzeko moduan dagoela dirudi, Iñaki. Bai. Eta nik uste gaina esperientzik gradu bat emango diola, eta mutil honek oandikenek gora indezakela buruz buru. Esan dute gora egin dezakezula buruz buru oraindik. Txapeldunari gora egin dezakela esatea hori gauza handia da, ez? Bai. Bueno, nik ehala pentsatzet, ez? Nik uste dut, nik nola asko analizatzen utxu niak nire jokun, da baitare asko ikasi izan duet bestian gandik, ez? Nik kopiatzen, azkenean daude pelotari desberdinak gauza batzuk ondo itetunak, eta saiatzen naiz da nahi ondo nahi una kopiatzen, da ikuste du haindik ni baino espezialista baduela segun ze sektoretan. Eta zein da gustatzen jatzuna zurik egiten zure referentzia handiena? Bat baino gehiago azkat, ez? Hasiera batean, goatzen naiz, txikian itzanean da galarreta juten itzanean, Zeberio eta Koteto izan duzian hola netzako bi referente, bi handinak. Igual lehenengo, goatzen naizelako, txikitan junitza lehenengo partidun Zeberion final bat zan, orduan Zeberio izan duzan, geho azkenian Kotetore urte askotan. izan daneako bai. Geho bilakin koinzitzeko aukere eukinun da jodoire ikeragarri izan duzan, ez? Baina, geho urtian poderioz, gehiago koinzituetena kantxatik kanpoare gehiago zaututena urrize izan dua, bai gustatu izan duzaitela, ze bere kompetitibidadia eta pelotari bezala ze balorez ezkan, da baita ere, kantxatik kanpoa ze eleganti izan duan, ez? Orduan, esango nizuke idolo bezala, bai igual Zeberio eta Koteto gehiago izan du jala, baina referentzi bezala, bai igual urriztea gehiago hartut, bai. Emozio handiko finala izan zen, eta Galarretak ere oso itxura gona zuen, 1000 sarrera baino gehiago. Bultzada hori sumatu zenuten finalean zehar? Ez dakizu? Ez, bai, nik ikusten du, baina finaletan da azken aldi meitzat, hainbeste kontzentratzen naiz, kanpoko guztia, ez igual garai batean juten itzan da, ara zein da onda, baina... Zure munduan sartzen za. Bai, sartzen nahi zera bat. Hori da irabaztera zoazelako. Tope, bai. Nik uste da. Hori da. Azkeneko 2 urtetan kontatu naiz, ja, irabazten jendia, mentalidea nahiko, ez dakit, obsesioa bezala 2 urtzea, azkeneko 2 hastiak, azkenian dia, eunak ez duek kontatzen da, ba igual, ja banekin ia semifinalago batu zen, 2 haste, erabat, lehenengo semifinaleako, eta gero finaleako, orduan, jain beste lan itezu, partidu aldatzenean ni behintzat, esate izut, azkeneko 2 urtetan pasazait markagailu azteaino kontzentratu gotia, eta uste horretik irabazitela. Eta kontzentratzeko zoze berezitzen dozu? Nik zuke esango, konzentrazio lortzeko? Badaude teknika batzuk eta zea, baina nik uste igual aurten bai hasi naizela pixkat interes gehiago jartzen, ez? Esate izuten kirol mundun teknika horieko beste gauza baina lehen gurtian zerre ikutu gabe, olako zerre ikutu gabe, lortu nun nola bateko konzentrazio absolutu hori, esperientzian bitartez, eta... Eta gero hor behin irabazita, gero hor nabari da, zelako amorrua, askatzen duzun, eta partidun... bukatzen dira dena. Hori kuriosu da, partidu gorra joan nien da, celebrazio bat botatze balin bazu hola atope geho lertu itezea. Orduan esan ez. Bukaeran, orduan, bai, ez? Barrenean guztia, eta gehi ikusten un igual publikoan bat, eta iosari jeni jonda, bestea eta iosari baita. Irudi horiek ere ikusi beharko dituzu, ez? Birpasatu beharko dituzu horiek ere analizatzeko nahi eta esan. Eta amaieran akordatu zinen asko, jangoiko eta askotan akordatu zinen. Baina, kuadrillako eta zere bai, anaia zere bai, eta butileroa zere bai, ez da? Txapela bere eskaini zen. Bai, esate izut, aurten,
denak izatetu gure gauzak, eta nik eneriak bai, eta bai, ikusietela launan partetik, kuadrilako launan partetik eta anaian partetik, ikusi zuenien igual momentu batean juizio nola apoia handi bat, eta nola bat hoi eskertu ine izan dunun. Eta beste alde batetik, bai Julen Loitegi botilerua, nik gaur hemen nago, baina ni hemen bakarri nago, baina iruditzen zait bin artean joatu duen txapelketat izan duela. Nik uste, netzako difentziakin botilero benakat, baina persona da, baina sentituetela apoio bat nola bat enitzala bakarri guten frontoia, ez? Guten itzan hastian zehar nekin zegoen persona batekin, eta hortaz aparte erremontiaz ikeragarri entenditzen batekin, eman dizkitela klabe oso importantiak txapela hojazteko, eta netzako eskaini lau nahi di, baina txapelan erdia Julen iraziu. Imanol, esan dugu hau bigarren txapela dela, baina lehen da biziko oso modu berezian eskaini zenion zure aitari. Ikusiko dugu? Ikusiko dugu. Begira, begira. Gaurkoak edu dezaban, txapelera hojatzean, aitari eman ioniza, azkenik betetzea. Aitari bertzotan eskenitako txapela gustora abestuko zenuen bertso hori, ez da, berak ere iritsiko zitzaion. Egia esan, bertsu hori nun, txapela irabazi baino 6 o 7 urte leheno igual, azkenean buruz-burukoa etortzezanean, ni gaztien itzanean atxagaldu nun, 16 bat urtekin nola, eta hitza eman egon bai beha eta baine burua eunen batean txapela eskeniko niola banikilako ikeragarri bizitzezulako beak bai pelota eta bai erremontia, eta loin ezin nuen gau oitako batean, bertxo hiperpatu nuen, gero banakilakore bai igual hitzez kostengo zitzaizkiten sentimendu bai igual bertxotan aixo ingo nula, eta... Ona, bertxo hori zen eukan gordeta, Bai, pela irabazi arte, Bai, bakat kuadarriñan lan bat. Motivazioa ere bai, Bertxo zaliana eta behai aspaldi kantatu nion, da gero gordeta zen bai. Manol, baina zerbait gauza egite dituzu. Alde batetik kirolaria, bestetik bertxolaria, eta dantzaria ere bai. Hori kontatu pixka, eta hori nola da. Hori ez zeneki, Dantzaria zero, ez, hori izan duzan herriko festetan, ez dut guzu Edu Muruamendia dantzaria, kale jirau ez dakit, festak bukatzeko itean, oitako batean, pare bat urte zaten izan salsero xamarra naizelako, eta... Baina hiru urte doi segitun dantza, Harin-harinean bialit ezian. Alpargatata iken itun, alpargatata horra, eta... Denetarik egite duzu, denetarik bali duzu da.